Maialen, zuk baikorki oroitzen dituzu lehendabiziko aldiak. Sustrai aldiz, nahiago zinituzke ez oroitu. Maialen hasita, 3 abertsu, 6 motzean. Hurbil zaitez nere gana, aditu nere esana, zergatik utzi alde batera, noiz baiten izana, lehen da biziko lana, lehen sexu harremana, hain itxusia ote da sustrai zure iragana, hain itxusia ote da sustrai zure iragana. Lehenengo sexu pausoan, esperientzia auzoan, hankak dardarzkan eduzkan eta malkotxo bat soan, hain modu deserosoan, enintzen jardun goxoan, segundu hori gogoratzen dut bizitza osoan, segundu hori gogoratzen dut bizitza osoan. Horren zen segundu itxa, falta zen itxaso brisa, alata guztiz guztia ez da, sustrai horren igrisa, adizazun ere itza, etzen hain ona baldintza, orduz geroztik hobetu bada, gaizki etzabiltza, orduz geroztik hobetu bada, gaizki etzabiltza. Lehenengo sexu traban, naiz une txarrak iragan, lehen musuaren oroitzapena, datorkitilaran, mingaina arrapaladan, naiz bere ahora eraman, bere hortzetako aparatuan trabatu zitzaidan, bere hortzetako aparatuan trabatu zitzaidan. Sustrai etzara makala, hori da gauza normala, ez da erresa zuzen iristen, okerdoan bala, entzun nere diosa,
nork jakin dezala, nik lehenengoan gozatu nuen gaur egun bezala, nik lehenengoan gozatu nuen gaur egun bezala. Asko pozten naiz Maialen, irekien ta zabalen, baina nereak salbuespen bat ere badu hemen, lehen mozkorraren ondoren, guztia antzi bainuen, egia esan ez dakit hori, ona edo txarra den, egia esan ez dakit hori, ona edo txarra den. Ea orain, 8 txikiko ariketa has dadila. Sustrai eta Maialen, bikotea zirezte, biak erretretan. Sustrai, Maialenek zure izena eman du 1000 aktibitatetan. Oraintxe eman dauzu zure asteko egutegi berria. Sustrai hasita 3 bertsu 8 tipian. Sustrai eta Maialen bikotea dira, biak erretretan. Maialenek sustrairen izena eman du 1000 aktibitatetan. Eta oraintxe emandako sustrairi asteko egutegi berria. Sustrai hasita 3 bertsu 8 tipian. Astean bitan yoga, lasaitzeko arrunt, ta 3 puntuak egin behar ditut, hasi baino lehenago utzi nauzu kaput, lanera itzultzea eskatu behar dut, lanera itzultzea eskatu behar dut. Lanera itzultzea, nolako kolpea, zu jogara joan zaitez, ta gero pakea, hobe duzu puntua eitera joatea, zure hobe beharrez egin dut maitea, zure hobe beharrez egin dut maitea. Yoga eta puntua, lehenik atik, gero ez da pistina, eta mendi faltik, Ironman bat naizela,
Maitea badakit, etxean ez nauzu nahi, ta ez dakit zergatik. Etxean ez nauzu nahi, ta ez dakit zergatik. Ez alduzu ulertzen, zuk sustrai puñeta, astea izan zazu, zuk orduz beteta, joan zaitez hemendik nahikoa duteta, pakean bizi nahi dut nere erretreta, pakean bizi nahi dut nere erretreta. Beraz dena akabo, ta ezer ez da berdin, antz ditzagun puntua, yoga eta futin, nik bakarrik elkartu nahi dut lagunekin, ongian ongiedan ta musean egin, ongian ongiedan ta musean egin. Nahi ez baduzu nahi, ez joan jogara, lagunekin joan zaitez herriko plazara, ta bestela musera hango tabernara, bitartean joango naiz Kanarietara, bitartean joango naiz Kanarietara. Maialen, huna 3 bertsu, nahi duzun doinutan eugian kantatzeko gaia. Abokata zira. Zure lan egunetik biziki kontent sartu zira gaurkoan. Sarri askotan nekatu izan naiz, abokatuen beharrez, lan gogorrontan zikindu eta ez gara bainatzen urrez. Ala ta guztiz egunaretan sentitzen nintzen indarrez, neska gazte bat zetorkidala, ongi banekien aurrez, gogoratzen dut nola kontatu, zenidan erdi negarrez, kolpeka hartu zintuela ta segitzen zuela barrez, segitzen zuela barrez. Nere barnean sartuak ziren tristura ta angustia, zure mazela 3-4 orduz antxe egon zen bustia, ala ta guztiz bere bidean
abestia, enizun esan laino artetik, irtengo da eguzkia, hitzeman nizun nik egingo dut, egin ezaken guztia. Egin ezaken guztia. Epaiketa hontan pasa ditugu, hainbat oztopota traba, azken aldikotz sartu gara gaur, audientzia gelara. Nere barruan ez dut sentitu, ez pozata ez algara, baina azkenik epaitu dute, azenolako aupada, bortxatzailea jo zintuena, joango da kartzelara, eta orduztik lehenengo aldiz libre sentituko zara. Libre sentituko zara. Una sustrai, 3 bertsu nahi duzun doinutan eugian kantatzeko gaia. Abokata zira. Zure lan egunetik biziki kontent sartu zira gaurkoan. Hogeita 2 urte zeuzkan, langilea bere dendan, lapurtuz atxeman zuten, gaizkile haundien eran, baina frogarik etzegon, bere aurkata aukeran, errugabea da beraz, naizta dudak sortu gelan, bera ongi defenditzen, naiz izan galtzak betelan, gaur persona bat gutxio, lokartuko da kartzelan. Gaur persona bat gutxio, lokartuko da kartzelan. Fiskalak astintzen zuen, akusazio papela, epaileak isiltzean, auzitegiaren gela,
nik soilik esaten nuen, frogarik etzegoela, gaztetxoa sozagola, aingerutxo bat bezela. Behingoan irabazi dut, eta hau da pozitzela, gaurkoan sinisten baitut, justizia izan dela. Gaurkoan sinisten baitut, justizia izan dela. Nere toga erantzi dut, ta zakar bota kotxera, bezeroaren irria. Iritsi zait bihotzera, fiskalak ezin du lotu, edo norkate motzera, naizta justizia hitza, izan hitzetik hortzera. Senarrak ala esan dit, hurbiltzean afaltzera, behingoagatik etzatoz, umore txarrez etxera. Behingoagatik etzatoz, umore txarrez etxera.